Kaixo, zer moduz? Gauza asko irakatsi nahi dizkizuegu, Eroski Fundazioaren elikadura eskolako energia hasteko hezkuntza programaren barnean. Indartsu eta osasuntsua hasi nahi duzue? Ziur baietz. Bada, horretarako behar bezala jan behar duzue. Eta jakin behar duzue, nondik datozen zuen etxean kontsumitzeko supermerkatuetan gurasoekin erosten dituzuen produktu guztiak. Irakatsi nahi dizuegu nola iristen diren elikagai guztiak sortzen diren lekutik zuen mahairaino. Eta zer garrantzitsuak diren bertako ekoizleak. Bai, zuen lurraldeetako baratzetan barazkiak landatu eta biltzen dituzten pertsona horiek. Edo granjetan animaliak zaindu eta hazten dituztenak. Zoragarria da etxetik hain hurbil izatea produktu horiek. Horregatik, bertako ekoizleen lana bultzatu behar duzue, kontsumituz beti gure lurraldean bertan ekoizten dena. Gainera, onura pila bat ditu. Jakin nahi duzue zeintzuk? Freskoagoak dira, garraiatzeko distantziak laburragoak direlako. Zaporea hobeki gordetzen dute, baita nutrizio propietateak ere. Garraiatzeko distantziak laburragoak direnez, gastuak aurrezten dira eta CO2 gutxiago igortzen da atmosferara. Kalitate handiko produktuak direnez, gozoak dira beti. Gure lurraldeko zaporeak ezagutzeko eta disfrutatzeko aukera ematen digute. Turismo gastronomia bultzatzen dute, erregioen artekoa. Iraganeko ohiturak eta tradizioak gordetzen laguntzen digute denboran zehar. Bizigaren ingurunea ezagutzeko eta harekiko loturak ezartzeko aukera ematen digute. Tokian tokiko produktuen fabrikazioak bertako garapen ekonomikoa sustatzen du. Gure komunitatea aberasten laguntzen dute. Ikusten duzue zer garrantzitsuak diren bertako ekoizleak erkidego baten garapenari begira? Ze iruditzen zaizue? Orain piramide nutrizionala erakutsiko dizuegu. Hau da, zer mailatan kokatzen den egunero jaten dugun elikagai bakoitza. Piramide baten figura erabiltzen da kontsumo osasungarriaren ohiturak irudikatzeko. Elikadura orekatua, jarduera fisikoa eta ur kontsumoa. 6 elikagai talde daude. Batzuk egunero hartuko ditugu, eta beste batzuk noizean behin besterik ez. Ikus ditzagun banan-banan. Lehenengo taldean esnekiak eta esne eratorriak daude. Bigarren taldean elikagai proteikoak, haragia eta arraina. Hirugarren taldean elikagai hidrokarbonatuak, lekaleak, zerealak eta tuberkuluak ditugu. Laugarren taldean berdurak eta barazkiak ageri dira. Frutak 5. taldean daude. Eta azkenik, 6. taldean, gantzak, olioa eta gurina daude. Erreparatu ongi, piramidearen oinarrian, kolore urdinez, ura dago. Garrantzi handikoa da, ur asko edatea, behar bezala hidratatuta egoteko. Bizimodu osasungarri baten oinarria da. Egunero hartu behar ditugun elikagaiak berde zaude. Hoiek jatearekin batera, ariketa moderatua egin behar dugu. Laranjaz daude, gure dietan, astean zenbait aldiz sartu behar ditugun elikagaiak. Ikusten duzuen bezala, kirola egitea ere gomendagarria da sasoian egoteko. Eta piramidearen goieneko aldean, gorriz, bakarrik noizean behin jan behar duguna ageri da. Esaterako gozokiak, eta kontuan hartu. Beti aktibo egon behar da. Ez ahaztu, orain bisita bat proposatzen dizuegu. Beraz, adi lagunok, txango batera goaz! Baserri hau daukokatuta Aizkorriaratze Parke Naturalian, eta geuk Ardilatxa muturgorriz osatutako hartaldia daku. Hartalde horrek produzitzen dauen esniakin, Idiazabal gazta egiten dugu. Eta gero baita esan, hartaldiak kudeatzeaz gain, hartzain eskola bat badauela hemengo Miztegin.
Egunon eta ongi etorri Gomiztegi baserrira. Nire izena da Ainoa eta gaur izango naiz zuen gida Euskal Herriko Artzantza bertara ezauketako. Orduan ikusiko ditugu ze animaliki lan egiten dugu, ze gazta mota egiten duen eta gauza gehiago ikusiko ditugu. Preso za ikasteko? Bai. Hala ba, guazen. Esniekin jako produktuak esnekien taldian sartzen dira. Eta horietako bat da gatzatua edo mamia. Gatzatua egiteko erabiliko dugu ardixen eguneko esne freskua. Ondoren, esne hori egosi egiten da, eta egosi ondoren usten dugu epeltzen 31-35 gradu ingurura arte. Ondoren ja esne hori epeldu danean, gehituko ditugu gatzaki tanta batzuk ontzixan, eta ondoren esnia gehituaz, ja esne hori mamitu ingo da, edo ja esne gatzatu bihurtuko da. Jakin behar duzue, esnekiak kontsumitzia edo oso importantia dela, kaltzioa eta vitaminak aportatzen dozkulako, eta hola geure azurrak fuerte egoten dialako. Indu gatzatua, eta bota xaulelengo gatzagia eta 4-5 tantan. Eta gero, bota du esnia eta jarri du hotziketan gatzatua bihurketako. Hemen Gomiztegin, 350 buruz osatutako artaldia daku. Ardixa, ardi latxa arrasakoa da, muturgorrixa. Esan behar da ardilatxa bertako arrazia dala eta oso ondo egokituta dauela, bai gure Euskal Herriko klima eta bai gure orografiara. Ai ama jaten dabil! Beria bai. Hankartean hartu eta Bilbotza ere jana muren. Negrita! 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 Azpitik! Gura! Bai! Geldiketan dia Gomiztegiko ardixan ernai abuztuan. Eta 5 hilabete berandu hau jaixoten dira bildotzak. Zue ja ikastolara gabonetako oporrak pasagostian bueltaiken zeinean, hemen hasten dira bildotzak jaixoten. 10 ardik eukiten dira gutxi gora bera 13 edo 14 bildotz. Batek eukiko dau bat, beste batek bi, gutxi gora bera hori da portzentaia. Orduan, lehenengo 25-30 egunetan bildotzak egoten dira euran amakin. Euran esnia edaten. Egoten dira alkarrekin, leku igualien eta bildotzak eraten dauen euran aman esnia. Baina gero, egun horreik pasautakuan, bildotzak bereiztu iten dira euran amengandik. Eta ama horreik pasaiten dira festera, gero guk esne horrekin gazta ikeko. Gehixan guztau xatena da, ardixa erita jaten emutia eta bildotza askoetan aukitzia. Ez auketan honen neki produktu batzuk dira, gaztaia, jogurra, gatzatua. bere lagunekin guba. Artzain txakurrak laguntzen dau artaldia manejatzeko orduan. Gure kasuan, Euskal Artzain txakurra da, gorbeiakoa barietatikoa. Txiki-txikiatik hasi behar da artzain txakurreri erakusten. Lehenengo eta behin obedientzia, eta gero ja obedientzian ikasitakoan hitz motzekin erakutziko xau movimentuak iten eta movimentu horrekin artaldia manejaiken. Egon, geldik! Geldio! Ze modu zurtendotze gatzatuak ondo? Bai, oin falta dana da gatzatua probaikia, bere vitaminak eta kaltzioa gorputzera sartzeko. Orduan, janseke gatzatua azukarrakin edo azukar barik.
Orduan, badakotzu hemen ontzixetan azukarra, gura dozuenek gehitu azukarra eta bestela ez, eta hon egin. Hemen kameran ikusten dozuen gazta honek Idiazabal gaztak. Egiten ditugu gazta honek geure hartaldeko, ardixen, ardilatxan esne gordinak. Eta gutxienez egoten dira 2 hilabete hemen kamara barruan. Bale, gazta batin eta 2 hilabeteetara arte ezin diogu jan. Eta gero gazta hau da ondoren zuek supermerkatuetan erosi zekein gazta. Bueno, ardia jaitzen du, oin egin duena gaztaia. Hengo moduan botatzen du gatzaria, 30 gradutara, eta gero egiten duena da, dana gatzaria hartzen da moduan, egiten duena moztu. Moztu egiten du, lirakin, eta gero zikatu ditzen du granu hori. Horti ja, behitzen du perpresau bat, eta moldeta sartzen du. Moldien egoten die, 4, 5, 6 bat ordu, eta horti basatzen du salmuerara. Salmuera da gaztak hartzeko beran gatza. Gatza hartzen da benian, ukitzen du salmuerara 2 bat ordu, eta horti ja, zikatzen dirian puzkat, basatzen du kamarara. Eta kamaran egoten die, 2 hilabete minimua. Hortik aurrera, 5 o 6 hilabete da, saldu arte. Ikusi dunez, geure esniak Idiazabal gazta egiten dula, hemen ekarten dutxe eta apur bat zeue probaiteko, bale? Aber, guztokoa dozuen. Hemen elaboratzen dugun Idiazabal gazta da bertako ardixekin egindako bertako produktua eta kalitate handiko produktua. Gero ondoren supermerkatuetan erosteko aukeria dauena. Eta oso importantia da herritarrok edo pertsona moduan bertako produktuak kontsumitzeko konpromiso hori hartzia. Eta konpromiso hori hartuaz eta geure herriko produktuak erosiaz, baserrixak bizirik mantendu ahal izango dugulako. Bueno, kuadrilla, mila esker tortiarren, egiz esan oso gustora egon naiz erakusten hemen gomiztegin zer egiten duen. Idiazabal gazta zela egiten duen eta goixe. Eskerrik asko etortiarren eta beste bat arte.